Dagoeneko 2 urte bete dira alkatetzan gaudenetik, legegintzaldi erdira aiatu gera, Ekuadorrera. Atzera begiratzen baldin badut, 2 urte hauetan atzera begiratuz gero, ilusioa datorkit, batez ere hasierako egun eta aste horietan, hauteskunde bueltan eta ondoren. Eta metafora bat erabili beharko banu, etxe bizitza edo lanpostu berri bat astean bezalako izango litzateke, izan ere kokatu egin behar da lehenbizi, ikusi zer dagon, eta bakoitzak bere posiziotikan zer egin dezakeen eta nola egin dezakeen. Hemen bazegon zer txukundua, zer antolatua eta horri heltzea zegokigun une hartan. Hala ere, hortik aurrera begiratzen hastea ere zegokigun, eta hala egin genuen, eta horretarako gobernu plan bat osatu genuen, 5 alor nagusitan banatu genuena, eta 5 alor horien barruan 100 neurri zehatz jarri genituen. Batzuk mardulagoak edo sendoagoak, beste batzuk arinagoak edo finagoak, eta horixe aurre ikusi genuen izango zala gure bide horria 4 urtetarako. Udal jarduna berez da intentsoa, hala ere azken 15 hilabeteotako egoerak, osasun larrialdi egoera honek, erabat baldintzatu gaitu eta are intentsoagoa egin du gure jarduna. Dena dela, nabarmenduko nuke egoerara moldatzeko eta uneko egoerara egokitzeko egin dugun esfortzua, eta iruditzen zait ahal dugun heinean lortu dugula. Hala ere, gure iparrorratza bestelako deba bat lortzea zen, deba feminista bat, euskaltzale bat, jasangarri bat, parte hartzaile bat, eta zentzu horretan neurri edo urratxe garrantzitsuak egin dutugula esango nuke. Herritarrengandik ahalik eta gertuen egoten saiatu gara, eta bide horretan ezinbestekoak izan dira parte hartzea bera edo parte hartzerako bideak irikitzea eta herritarrekin komunikazio zuzena lantzea. Egoera honetan ere aurrera egin dugu, pertsonak erdigunean jarriz, beharrei erantzunez eta proiektu berriak gauzatuz. Ondo egin dugula sinetsita gaude eta hortaz udal gobernuko kideok balorazio positiboa egiten dugu orain arteko ibilbideaz. Kanpora begira lan egitearekin batera, garrantzitsua ikusi genuen udal antolaketari heltzea. Langileen ezegonkortasuna murrizteko helburuarekin, urte luzetan egin ez diren lan deialdiak martxan jartzeko prozedurak abiatu ditugu. Kanpoan aldarrikatzen den hori, etxe barruan ere aplikatu behar delakoan gaudelako. Gehienek aipatu duen moduan, bereziki garrantzitsua izan da COVID-19ak eragindako egoerei erantzutea. Horregatik, pandemiak aurretik zegoen arrakala soziala handitu du, eta hori gutxitzeko neurriak hartu ditugu. Adintarte desberdinetako herritarrei erantzuteko eta bereziki kolektibo zaurgarrienak zaintzeko. Gaztetxoei bitartekoak emanez edota sartzaro aktiboa bultzatuz. Pandemiaren eragina nabarmena izan da kultura alorrean ere. Baina udalerri biziagoa izan dezagun, honen aldeko apostua egin eta eragileekin batera hainbat ekimen egin ditugu. Bertakoa sustatu behar deula oso garbi dakau, izan kultura lotuta, hizkuntza lotuta edo ondare lotuta. Bertako merkataritza eta merkatua indartzeko ere hainbat lanketa egin diteu, tartian bertako establezimentua laguntzeko bonuen kanpainak, zergen malgutziak bai, baserritarren edo bertako ekoizlien merkatua indartzeko lanketare bai, eta guztia gaina elkarlanean, gainontzeko alderdiekin, auzodaleko ordezkarixekin, eragileekin, batez egiteko modu hontan siniste deulako. Hildo hortan, bereziki motibatze gaitun proiektu parte hartzailea landuko deuain, udatik aurrea, udalerri eta herritar parte hartzaileagoak sustatzen hasteko, izango lehenengo saiakera landua edo. Eta guztiakin batea,
genero berdintasuna ere zehar lerro bihurtzeko ahaleginean ari gea, lanketa ezberdinak iten, bigarren berdintasun plana onartu genuen 2020an, eta pixkanaka pausuak emanez, pertsonen arteko berdintasunean ere siniste deulako.